txiki, kueto prest? Egunon, hemen gaude egun bat berri zuekin. Prest momentu zoragarria bat gurekin pasatzeko? Goazen astera! Kaixo Inigo. Kaixo, Olga. Badakizu ekosistemak desagertzeko arriskuan daudela? Bai, oso larria da, baina zergatik gertatzen ari da? Nik ez dakit, baina horretarako 5. mailako ikasleak dauzkagu. Kiran, Nuja, Lier eta Aaron. Hemen dauzkagu. Neurriak hartu behar ditugu ekosistema zaintzeko. Baina lehenik eta behin, zer da ekosistema bat? Ekosistema leku jakin bat eta bertan bizi diren izaki bizi guztiek osatzen dute. Neurriak hartu behar ditugu ekosistema desagertzen ari delako. Mesede zaindu gurea dena. Zergatik ari dira ekosistema desagertzen? Zer egin dezakegu ekosistema ez desagertzeko? Ekosistema apurtzen gaude ez dugulako ingurumena zaintzen. Adibidez, paperak zuhaitzetik ateratzen dira eta alperik galtzen dugu paperezko hegazkinak egiten dugulako. Hegazkinak egiteko paper zuriak erabiltzen ditugu berabiltzekoak esan ezik. Orduan zuhaitzak mosketa masiboa basoa apurtzen ditu. Zuhaitzak oxigenoa ematen digute eta oxigenoa barik ezin dugu bizi. Gizakiak oso zikinak gara eta papera, plastiko, beira eta abar beste gauzak edonora botatzen dute. Horrela gure mundua zikinduz. Biziklatu ez bota gauza rurela eta ez bota zaborra itsasora. Espero dugu zuen gustokoa izatea eta gogoratu zaindu planeta. Hau izan da gaurko saioa. Urrengo saioan ikusiko gara. Hau txiki, kueto prest, podcasten!